Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Atal honetan, Nafarroan emandako lan batailoiez mintzatuko gara. Gerra bukatu ondoren, galtzaileek zorte ezberdina izan zuten. Batzuk ihes egitea lortu zuten, beste batzuk berriz erailak izan ziren. Batzuk ere frankismoaren esklabu bihurtu ziren, esparru gunetan egon ondoren lan ezberdinak egitera behartuak izan ziren. Gerrako presoak esklabo bihurtu zituzten. Bueno, azken batean lan bataila horiak baziren bortxazko lanak antolatzeko modu bat, batez ere gerragatibuentzat sortuta, eta bueno, aintzat hartu behar dugu azken batean, batailoi horiek estatu mailan toki batetik bestera mugitzen zirela, baina guztiak bazeuden erakunde zentralizatu baten menpe, eta hori bazen, Inspección de Campos de Concentración de Prisioneros. Beraz, nahiz eta lan bataila horiek toki ezberdinetan egon eta mugikorrak izan, azken batean aintzat hartu behar dugu bazirela espainiar, eta frankisten, kontzentrazio eremuen sarearen zati bat, ezta, nolabait, aipatzen dena, kontzentrazio unibertsoaren, parte bat bazirela. Eta bueno, azken batean bazen toki bat, edo baziren, unitate batzuk gerra gatibuak hainbat lan ezberdinetan erabiltzeko eta lan horren bidez baita ere, zigortzeko eta haientzako, errepresio mota berezi bat, ezartzeko. Bueno, esan bezala, azken batean lan batailoiak baziren hori, kontzentrazio eremuen, egituraren zati bat, ezta? Azken batean kontzentrazio eremuetan sortzen ziren, eta zergatik, ze kontzentrazio eremuetan gerra gatibuak sailkatu egiten ziren, ezta? Eta hor sailkapen horretan batez ere hiru talde egiten ziren, batzuk, erantzukizun politiko edo, bueno, frankisten ustez erantzukizun politiko, sindikal edo kultural edo militar gehien zutenak, horiek espetxe sistemara bideratzen ziren, hor, epaiketa militarra, sumarizimoa, eta bueno, horietako, asko erailak izan ziren edo baita ere, espetxeratuak, ezta. Bestalde, edo beste aldean badaude, inongo, erantzukizun ez zuten, gerra gatibuak, besterik gabe errepublikaren alde ari ziren borrokatzen, eta horiek, azken batean, aske gelditu ziren, baina bueno, jarraitu behar izan zuten gerra, alde frankistarekin, alde matxinatuarekin, eta erdian gelditu ziren oro har, estatu mailan 100.000 prisionero, eta 100.000 prisionero, desafekto bezala sailkatuak, eta horiek baziren azken batean oinarrizko militanteak, ezkerreko jentea, Frente Popularraren erakundeen inguruko jentea, eta horiek oinarrizko militanteak izanik, horiek, lan bat horietara bideratu zituzten. Bueno, aintzat hartu behar da, azken batean, lan unitate horiek, langile batailoiak, gerra gatibuentzat eta hau da, desafektoentzat, erregimenaren aurkakoentzat pentsatuak bazirela, ezta? Orduan haien, egunerokotasuna, gehien bat, baziren bi elemento baldintzatzen zutenak, ezta? Alde batetik, oso egoera fisiko eta baldintza material gogorrak, lan asko egin behar zen, lan gogorrak izaten ziren, normalean, oso, bueno, rudimentarioak, askotan piko eta palarekin, eta, bueno, lan fisiko handia oso elikagai gutxi hartuta,. Jantziak ere oso eskasak, batez ere negu partean, eta ostatu izateko tokiak ere, oso defizienteak, hotzak eta zikinak, en fin, alde hortatik lan baldintza oso gogorrak. Eta bestetik, diziplina ere, oso gogorra. Azken batean, zaindariek bazuten aukera, gatibuak edozein aitzakia dela medio, zigortzeko, egurtzeko, zigor fisikoak asko izaten ziren, umilazioak ere bai, eta tartean, behin ere, erailketak. Beno, estatu mailan ekimen batzuk egin dira, adibidez Andaluzian presoen kanala edo Madrilgo Bustarviejon ere ekimen batzuk egin dira, baina, kasu honetan nik uste dut, Nafarroan egindakoa, adibide bezala aurkezten dela estatu mailan. Igual ekimen garrantzitsuena izan zen Igari eta Bidaenkotzeren arteko errepidean, Memoriaren Bideak elkarteak ja aspalditik omenaldia antolatzen du, monolito bat jarri zuten hor gainean, eta ondoren Nafarroako gobernuak, auzolandegi batean barrakoi bat, berraiki zuen. Gero Artesiagan ere badago oroitarri bat, eta zenbait ekimen egin dira, hauek omentzeko bai. Nafarroan lan batailoi desberdinak egon ziren. Pues los batallones de trabajadores en Navarra trabajaron principalmente en el Pirineo. Eso es lo que explica que se dedicaran principalmente a la construcción de fortificaciones y de carreteras y pistas que principalmente lo que hacían era producirse para el desarrollo de esas fortificaciones. Pero en general, en el resto del estado no realizaron solamente este tipo de unidades militares estos trabajos. En guerra se dedicaron a hacer todo tipo de trabajos de urgencia para el apoyo a los frentes, como puedan ser excavar trincheras, limpiar de cadáveres las zonas, recoger explosivos o todo tipo de intendencia militar. Pero también se utilizaron para construcción de instalaciones, adecuación de espacios para los propios campos de concentración en los que se organizaban estos batallones, o todo tipo de infraestructuras que los militares, que eran al fin y al cabo los directores de todo el entramado de los batallones de trabajo, aquello que consideraban prioritario, utilizar la mano de obra de los prisioneros para desarrollarlo. Azken batean, lan batailoien mundua izan da zigor mota bat, azkenengo urteak arte, pixka bat, ezezaguna izan dena, nahiz eta, eragin handia izan, Nafarroako eta oro har estatuko ekonomian, ezta? Eta batez ere hainbat tokitako, azpiegituretan, trenbidetan edo batez ere errepidetan. Alde hortatik, esan behar dena da, beharrezkoa dela oso ikerketa eta beharrezkoa dela oso baita ere, divulgazioa hezkuntzan, museogintzan eta, ondarearen oro har trataeran, ezta? Eta, hor pixka bat, ditugu erronka nagusiak hurrengo urteotan, azken batean, kontzentrazio unibertsoaren toki horiek, gaur egun ere, toki erabilgarriak izan daitezen, bestelako baloreak bultzatzeko eta bestelako hezkuntza eta bestelako gizartea ere bultzatzeko. No podemos saber la cantidad de prisioneros que trabajaron en toda Navarra dentro del sistema concentracionario, que es el que los dirigió, pero gracias también a la propia burocracia que generó este sistema, sí que sabemos los prisioneros que había cada mes en cada posición en los que se encontraban los batallones. Y, por ejemplo, el número máximo que hemos logrado contabilizar, sumando todos los batallones que estaban trabajando en Navarra en el plazo de diciembre del 39, enero, febrero de 1940 es el pico máximo que superaba los 8.000 cautivos trabajadores. Es decir, todavía es muy difícil saber la cifra final por problemas de acceso a archivos, por la dificultad de las fuentes, pero sí que sabemos cada mes dónde estaban trabajando y qué cantidad lo estaban haciendo. Y es una cifra bastante considerable para los territorios de los que hablamos, ¿no? Al final, en el Pirineo Navarro son pequeñas poblaciones y tenemos que pensar en el impacto de miles de cautivos trabajando en estas zonas. No logramos todavía saber de dónde era la procedencia de todos o de la mayoría de todos los que participaron en los trabajos forzados en batallones en Navarra, pero gracias al trabajo de Fernando Mendiola y Edurne Beaumont, que hicieron investigación y pudieron acceder a batallones concretos, sí que lograron saber la fuerte presencia de andaluces de provincias como Almería, Jaén, Granada, Córdoba y también provincias catalanas como Barcelona y Lleida. Pero es cierto que las procedencias eran muy variadas. Estas son las grandes y mayoritarias procedencias, pero podemos encontrar personas de todas las provincias del estado prácticamente en los batallones que operaron en Navarra. Una de las características principales de los batallones de trabajadores era su gran movilidad. Esto implicaba que los batallones que trabajaron en Navarra no estuvieran formados ni vinieran necesariamente organizados de zonas de la propia Navarra o de provincias cercanas. Los batallones se organizaban en campos de concentración de todo el estado y, por ejemplo, sabemos que algunos de los que trabajaron aquí venían de provincias como más cercanas, como podrían ser Teruel o Zaragoza o incluso Girona, pero también algunos de los batallones que llegaron a Navarra venían de Segovia, de Badajoz o hasta de Córdoba, es decir, podían hacer grandes desplazamientos para cambiar de destino, venir aquí a trabajar una temporada y de Navarra también podían salir después a provincias como Cádiz, es decir, recorriendo grandes distancias, grandes kilómetros, con lo que suponía eso de desplazamiento a los cautivos en las condiciones de insalubridad, en vagones de transporte, camiones, etcétera, y la peligrosidad que conllevaba. Esklaboen oroimena berreskuratzeko ikerketa lan ezberdinak burutu dira. Beno, informazioa batez ere bi ikerlarik bildu zituzten duela 15 urte inguru, Fernan Mendiola eta Edurne Beamontek, eta ondoren duela gutxi Juan Carlos García Funes, Nafarroarekin harreman estua duen ikerlari batek bere tesia aurkeztu zuen honen inguruan, eta hauek izango dira gaur egun adituenak gai honetan. Gero Nafarroako Memoria Historikoko Dokumentazio Zentroan, NUPEan dagoena, zerrenda horiek bildu ditu eta bere datu basean sartu ditu datu horiek guztiak. Sobre los batallones de trabajadores se ha escrito menos que otras formas de trabajo forzado como que hubo en España, como por ejemplo el trabajo forzado que se hacía desde el sistema penitenciario, desde las cárceles. Son más conocidos los trabajos que hacían, por ejemplo, los presos en la creación de pantanos o lo más famoso que podría ser, ¿no?, en la construcción del mal llamado Valle de los Caídos en el Valle de Cuelgamuros, pero el sistema de campos de concentración y los trabajos que derivó, los batallones de trabajadores, suelen quedar bastante invisibilizados para el conjunto de la sociedad. En este sentido, creo que todavía tenemos que seguir investigando y poniendo en valor el trabajo de los prisioneros en estos batallones, porque en el cómputo de cifras y de trabajos realizados en el periodo de guerra, por ejemplo, fue fundamental, fue muchísimo mayor que el trabajo realizado desde las prisiones, que todavía ese sistema se estaba generando. Entonces es una realidad todavía compleja de explicar a veces, pero se ha investigado mucho y lo que nos falta todavía es que la gente siga conociendo la realidad de esos batallones. Beno, lan bataila horiekin ikusi da nola izan zen frankismoak eman zuen trataera galtzaileei. Orduan, Nahiz eta deliturik ez izan, milaka prisionero egon ziren gure mendietan, egon ziren gure herrietan, bere herrietatik oso urrun, oso egoera txarretan, eta haien memoria ere berreskuratzea, gure gizarteko betebeharra da, zalantzarik gabe. Bizkai deituriko preso bizkaitarra Artesiagan aritu zen lanean. Bueno, nuestro aitetxe era Pedro Angüena Mirandona, nació en Kortezubi, en Vizcaya, y con 21 años se alistó en el ejército vasco de Gudaris para defender sus pensamientos nacionalistas. Fue apresado tras el bombardeo de Guernica y llevado al campo de concentración de Miranda de Ebro. A partir de ahí estuvo en diversos batallones de trabajadores, por ejemplo en Sigüenza, en Madrid, en Oviedo, en África, en Tetuán, y terminó en Irurita haciendo la carretera del puerto de Artesiaga. Estuvo 5 años de preso y finalmente se quedó en Irurita tras conocer a mi amachi, Bayer Irigoyen. Bizkaizen hemengo ni ezagutu nuen txikitaik nintzela eta hemen bizi zela ja, pertsonaia bat, gizon handi bat, arras majoa, eta beti, beraiekin solasten ginen, agurtzen ginen, azkena bizi zen onduan, eta gero enteratu ginen denborarekin, bere historiak, bera ez zuen kontatzen, baina enteratu ginen, hor egon zela hemengo Artesiagako errepideak egiten, eta zegoen sartu holako, batailon batek, zirela dena presoak gerratik, eta hor egon zen Artesiago karretera, konpontzen. Langile batailloiak, Baztanen 1938 urtearen inguruan agertu ziren, eta kasu honetan, errepide militarrak egiteko erabili zituzten, bai? Kasu honetan, horietako bat Artesiagako bidea egitea izango zen, azken batean Irurita eta, Eugin arteko lotura, eta helburua errepide hauena izango da nolabait ere tropak, bai, ustezko eraso frantses edo gero ikusiko da aliatu edo alemaniarren, baten aintzinean, nolabait ere tropa horiek ahalik eta azkarren mobilizatzea eta behar den tokira mugitzea. Horretarako, kasu honetan hasiko dire errepide militar horiek egiten, eta aldi berean adibidez ere Otxondokoa eta baita ere Erratzukoa, Aizpegikoa egingo dituzte. Beste toki batzutan adibidez, Jaizkibel edo Erlaitz, edo Lesakan Aginakoa izango dira, tankera honetako errepide militarrak, ez? Baztanen kasuan langileen batailoien 5 batailon ibili ziren, eta kasu honetan, errepideak eta gotortze lanak egiteaz aparte, kasu honetan ere kanpamenduak, osatu zituzten, eta, Baztanei dagokionez ditugu, bataion kokaleku diferenteak, eta horietako bat da, adibidez, Meakakoa, momentu batean ere Lamiarritan egongo dira, Giltxaurdin, bai, Erratzuko bidean ere, osea, Erratzu eta Izpegi artean hor ere barrakoiak osatuko dituzte. Eta azken batean, obra hauen ondoan egongo dira, bai. Siempre había gente que miraba con malos ojos a los presos, dado que Baztán pertenecía al bando nacional, pero por contra sí que otras personas les ayudaron mucho, les llevaban ropa, les llevaban comida, entre ellas mi amachi, la cual perdió una herencia y una vida acomodada por el simple hecho de enamorarse de un prisionero. Entonces, bueno, sí que lo pasó mal, pero gracias a algunas personas pudo sobrellevarlo y salir adelante. Egin zuten edeki, Artixagako karretera guzie, edeki zuten haiek, eta hor bidean bazuten hiru kanpamento. Bat zegoen hemen herrien hurbil, kilometro pastuta bat, bigarren kanpamentuen zegoen Meakan, eta hirugarren kanpamentuen Neusaroien. Pues realmente de cuando estuvo preso en Irurita tenemos pocas anécdotas, ya que existen muchas páginas en blanco. Pero bueno, contaré de algunas que ocurrieron en otras zonas, como por ejemplo que había sitios donde les miraban a la espalda y les decían: rojos, ¿dónde tenéis la cola? En clara alusión al diablo. Luego también en el sur, recuerdo que estuvo en un cuartel ordeñando vacas y contaba que en la cuadra las vacas estaban mejor que muchos soldados, que tenían cuadras azulejadas, las mantenían limpias y cuidadas porque la leche eran para los mandos del ejército, y que ya hacían sus triquiñuelas para poder beber leche de vez en cuando y salir adelante. También que estuvo a punto de ser fusilado y que en un malentendido, hablando en euskera con otro prisionero, les confundieron con algún aliado italiano y se libraron de churro. Y luego, pues bueno, en África, en Tetuán, en el Sáhara, no les quedaba más remedio muchas veces que comer roedores y animales que capturaban en el desierto, porque si no acabarían muriendo de hambre. Esas son un poco las más curiosas que pudiera haber. Pero eso, de Irurita, pues no sabemos por qué razón había cosas que se guardaba. Artesiagako bidean, zein esklabuek egindako bertze bideetan, oroigarriak aurki ditzakegu egun. En el año 2004, la Asociación Memoriaren Bideak inició los homenajes en torno a la carretera de Igala a Bidangoz, una carretera construida por trabajadores forzados en el Pirineo navarro, uno de los elementos fundamentales en todo el proceso de fortificación del Pirineo. Carreteras, caminos y luego búnkeres para defenderse del posible ataque de los aliados o de los propios republicanos españoles que habían ido al exilio. A partir de ese momento, desde el Jerónimo de Uztariz y desde la Asociación Memoriaren Bideak se inició un proceso de trabajo conjunto con el objetivo de divulgar en otros puntos de Nafarroa lo que fueron los trabajos forzados. Y en este sentido, otra de las carreteras fundamentales que se construyeron durante aquella época es la que va desde Irurita hasta Eugi, la carretera de Artesiaga. Se decidió colocar una escultura semejante y diferente a la que ya había en esos momentos en el alto de Igala Bidangoz, en recuerdo de los trabajadores forzados que habían construido esa carretera. Se inició un proceso acogiéndonos a las ayudas del gobierno Zapatero, que había aprobado la Ley de Memoria Histórica en el año 2007. Se iniciaron las conversaciones con el Ayuntamiento de Baztán, con el pueblo de Irurita, y se contactó con Mikel Iriarte. Mikel Iriarte fue el escultor que hizo la escultura, una escultura que, dicho sea de paso, fue vandalizada ese mismo día, esa misma noche, justo después del homenaje que hicimos con motivo de la inauguración a la que acudieron varios presos o varios prisioneros que habían trabajado en la carretera. Monumento hori jarri zen Pitzamarrean, hoi da 11 o 12. kilometroan, Artesiagako errepidetan, eta herriak hartu zuen partek laguntzen monumentua jartzea, eta gero txukundu genuen beitiko aldian, eta plaka bat ere jarri genuen hartan. Bai, omenaldira familiarekin joan zen, baino zoritxarrez, gure aitetxi ezin izan disfrutatu monumentua eta egunea dementziaren ondorioz. Memoriaren Bideak elkarteak duela 15 urte inguru, Bidankotze gainean oroitarri bat jarri zuen, eta hortik gutxira gero Arteziagako gainean Jeronimo Uztariz Institutuarekin batera beste bat jarri zuten. Eta, bueno, hasieratik Nafarroako Memoriaren Institutuak ikusi zuen, merezi zuela ekimen bat, horrexegatik, 2018an, gazteentzako auzolandegi bat antolatu zen udan, eta horretan prisioneroen barrakoi antzeko bat eraiki zuten orduan. Los trabajos forzados, los desafectos al régimen franquista, son uno de los elementos que también preocupan al Instituto Navarro de la Memoria. ¿Por qué? Pues porque al final fueron personas que defendieron un proyecto democrático en algunos casos y que fueron represaliadas por ello. Desde el año 2015, se viene trabajando de la mano de Memoriaren Bideak para lo que es el fomento de lo que es el conocimiento de lo que fueron los trabajadores forzados en el Pirineo navarro. En su momento se colocó una placa en la escuela de Roncal, recordando que ese lugar fue un lugar donde durmieron, donde vivieron los trabajadores forzados que trabajaron en esa carretera, y luego en el campo de voluntariado junto con el Instituto Navarro de Juventud del año 2017 se reconstruyó un barracón en Igal, un barracón semejante a los que ocuparon cientos de prisioneros que estaban ocupados en la construcción de la carretera de Igal y Bidangoz. Pero al mismo tiempo, en los últimos años se han organizado diferentes campos de voluntariado juvenil, junto con el Instituto Navarro de Juventud, donde se han recuperado búnkeres que jalonan el Pirineo, desde Bera hasta el Roncal, en lo que es la fortificación del Pirineo, que pretendía lo que es la defensa del régimen de Franco frente al posible ataque de aliados o de republicanos españoles. Frankismoak isildutako memoria berreskuratzeko lanean ari dira egun. Honen inguruan, informazio badugu artxibo militarretan, batez ere Abilan, baina gero, udalerri batzuetan, udaletan, udal artxiboetan, zerrendak ere badira, eta zerrenda horiei esker berregin dira prisioneroen zerrendak. Eta orduan dokumentazio hori oso garrantzitsua izan da, hauen historiak, nolabait berregiteko. Una de las obras fundamentales para entender este sistema y, en mi opinión, el que fue pionero a la hora de concretar cómo funcionaba este sistema, recoger gran cantidad de testimonios orales, lograr acceder a documentación no vista antes, es el trabajo que editó Txalaparta en 2006 de Edurne Beaumont y Fernando Mendiola, que se dedica expresamente al conocimiento de estos batallones y esta actividad en Navarra y principalmente en el Pirineo navarro. Pero también han habido otras obras, como por ejemplo el libro de Cautivos de Javier Rodrigo, que trabajó el sistema concentracionario y por tanto los batallones que en el seno de este sistema se organizaban. También, personalmente he dedicado la atención a los batallones para intentar lograr una fotografía y una cuantificación de todo el estado, en lo que fue mi investigación doctoral, y también, por ejemplo, específicamente del Pirineo navarro, hay un trabajo de Ángel Organero que se dedicó a investigar los toledanos que habían estado trabajando en estos batallones. Y son pocas las investigaciones en comparación con, como digo, con otros temas relacionados con la represión y la violencia franquista, pero cada vez van saliendo más aportaciones. Por ejemplo, en Valencia, Josep Màrius Climent también ha hecho investigaciones sobre los trabajos forzados con batallones en su zona, Oriol Dueñas para Cataluña, y, como digo, son Bastantes aportaciones, pero todavía insuficientes en comparación con otros temas. Memoriaren Bideak elkartea esklaboen oroimena berreskuratzen egiten du lan. Bueno, Memoriaren Bideak bada, memoria historikoaren inguruan lan egiten duen elkarte txiki bat, eta azken batean memoriaren inguruan lan egiten duten elkarteen tarte hortan edo eremu zabal hortan, bere esparrua zehatza da, ez da, batez ere Memoriaren Bideak lan egiten du bortxazko lanen inguruan, eta hori da pixka bat bere gaia, batez ere Pirinioan, eta pixka bat horretarako jaio zen, ez da, jaio zen hain zuzen ere Erronkari eta Zaraitzu ibarretan, bultzatzeko, Igari, Bidangotz eta Erronkari arteko errepidearen inguruko memoria, ateratzeko, ikustarazteko eta omenaldi bat antolatzeko, errepide hortan aritu ziren, 2000 baino gehiago gatibuentzat. Bueno, Memoriaren Bideak, Memoriaren Bideak elkartea jaio zen, 2003, 2004ko neguan, garai hortan, Edurne Beamont eta biok, aritzen ginen ikertzen, Erronkari, Igari, eta Bidangotz arteko errepideari buruz, hainbat hitzaldi eman genituen Burgin eta Zaraitzuko Esparzan, eta hitzaldi horietan, Aranetako, hainbat jente agertu zen, oso motibatua pixka bat, gaiari bultzada bat emateko, eta batez ere zerbait jartzeko, errepide hortan, errepidea ireki zuten gatibuen omenaldi gisa, eta omenaldi hori prestatzeko egia esan, eta momentu puntual hortan jaio zen elkartea. Hasiera batean bazirudien, ekimen puntuala izango zela, baina azken batean, omenaldira 15 gatibu etorri ziren, baita ere, senitarteko asko, eta ikusi genuen, beharra eta konbenientzia, omenaldiarekin jarraitzeko. Urtero egiten da omenaldi hori ekainean, errepide hori ireki zuten gatibuentzat, gatibuen omenez, eta, geroztik ere, jarraitu izan dugu, memoria historikoarekin lotutako beste, ekimenak bultzatzen, batez ere bortxazko lanen inguruan, erakusketak, hitzaldiak, eta bar. Esan bezala, elkarte hau berez printzipioz elkarte txikia da, eta hor parte hartzen dugu, Iruñerriko hainbat lagun, eta baita ere Zaraitzu eta Erronkariko, hainbat pertsona ere, ezta? Baina, azken batean memoriaren bideak urteetan zehar, egin duena, egin ahal izan baldin badu, da bere inguruan, laguntzaile sare zabala duelako, ezta? Eta azken batean, memoriaren bideak, adibidez, omenaldiak antolatzen direnean, badago jende asko Erronkari ibarrean eta Zaraitzu ibarrean laguntza ematen dutenak, gero, adibidez, mugitu gara ere, pixka bat, dokumentalak egin nahian, eta hor eguzki bideoak taldearekin, elkarlana oso handia izan da, hainbat historialariekin ere, Jeronimo de Uztaritz Institutuarekin ere, elkarlana importantea izan da, estatu mailan, horren inguruan aritzen diren beste elkarteekin. Orduan, elkarte txikia, baina sare zabala duena, eta horri esker, iraun du hainbeste urte. Fernan Mendiolak eta Edurne Beamontek, 2005ean, orain arte funtsezkoa den, estatu mailan funtsezkoa den liburu bat argitaratu zuten, eta azken urte hauetan, Nafarroarekin lotura estua duen Juan Carlos García Funesek ere bere tesia eta liburua aurkeztu ditu. Horrez gain, nik uste dut Memoriaren Bideak elkarteak, ekimen garrantzitsuak egin ditu. Urtero egiten du omenaldi bat ekainean aldera, eta Nafarroako Memoriaren Institutuak, omenaldi horretako partaidea izan da, azken urte hauetan. Langile batailoien utzitako ondarea, pues gaur egun oraindik ere ikusgai dago, eta egia da jende aunitzek ez dakiela, pues, gaur egun erabiltzen ditugun bide aunitz, bai, beraiek egin zituztela eta sufrimendu handia nolabait ere pairatu zutela. Horregatik, pues, bueno, beti ere bide hauek eta ez oroitarazteko egin diren ekitaldiak edo memoria historikoa lantzeko gaiak, pues, beharrezkoak dira, ze jendearen gehiengoak, pues, ez baitaki nola egin ziren obra handi hauek. Bueno, nik uste momentu hontan bagaudela momentu batean zeinen hausnarketari beste buelta bat eman behar diogun, ezta? Askotan gure aldarrikapen nagusia izan da ezkutuan zegoen errealitate hori ikustaraztea, azalaraztea, hori oraindik, edo helburu hori oraindik ez dago guztiz beteta, baina asko aurreratu gara. Eta nik uste ja momentu hontan, pentsatu behar dugu azken batean zertarako, eta ze balioa izan dezake gaurko gizartean, lan esplotazio horren, errealitate hori, ikustaraztea eta gizartaraztea. Zertarako balio du, ezta? Eta batez ere gure ustez eta Memoriaren Bideak elkartearen ustez, horren balio nagusia izan behar da gaur egun, lan munduan ematen den zapalketa, salatzea eta oro har giza eskubideen zapalketa ere salatzea. Aldi Nafarroako kasuan, aipatu dugu, bortxazko lan gehienak muga fortifikatzeko egin ziren, gaur egun, Estatu Espainiarreko mugak ere oso fortifikatuak daude, eta fortifikazio hortan batez ere muga hori zeharkatzeko saiatzen diren migranteen eskubideak, zanpatzen dira, eta azken batean, gure ustez memoriaren inguruko, lan hau gaur egun egiten dena egon behar da lotuta gaur egun ematen diren zapalketa horiek ere, salatzeko eta konponbide bidean jartzeko. Agradecemos que se recuerde a todas las personas que sufrieron y quería reseñar que nuestro Aitetxi, con el paso del tiempo, logró superarlo y no mostró rencor alguno, e incluso fue capaz de tratar con diversas personas de diferente estatus social, independientemente del pensamiento político, y que fue una persona muy célebre en Baztán. Era conocido como Vizcay y también quería decir que fue muy apoyado por la Machi y que hubo muchas mujeres detrás que sufrieron la guerra y la represión tanto más que muchos de los prisioneros. Mil gracias y hasta la próxima. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.